Oraindik ez dugu benetako bidaia hasi. Gure asmoa da atzera joatea, gero eta urrunagoko senidekin biltzea, zuhaitzaren adar gero eta zabalagoa biltzeko. Baina oraindik gizakiak baino ez gaude bide hori egiten. Gaurko atalean bidaia abiatu ahal izateko azken urratsa emango dugu. Gizateria osoa ezagutuko dugu. Atzeranzko bideari egiteko prest dagoen Homo sapiensa. Eta bereziki ikasiko dugu nola dakiguna. Genetikan emandako iraultzari esker. Agur arbasoak da, gorostotik izaki bizidun guztien zuhaitzera bidaia bat. Gaur, Afrikara bidaiatuko dugu. Denboran atzera, gizateria osoa aurkitzeko. Gurekin, Homo sapiensa. Mundu osoan bizi gara, Artikotik Patagoniara eta Namibiatik Pazko uhartera. Baita ermoan ere. Gizakiak gaitasun itzela erakutsi du animalia kosmopolita izateko. Klima, dieta eta bizimodu askotara moldatuta. Horretarako ezaugarri evolutibo oso garrantzitsua erabili dugu. Kultura. Gizakiak animali kulturalak gara. Ez gara bakarrak, ikusiko dugunez. Gure kulturak aukera eman digu moldatzeko, arropa sortu eta etxeak eraikitzeko, eizatzeko eta gure elikagaiak sortzeko. Horri esker munduko txoko guztietan aurki ditzakezu gizakiak. Nola heldu gara txokorik urruneneraino? Gizaki modernoa, Homo sapiens deitzen dugun hori, Afrikan garatu zen. Hori da behintzat onarpen zabalena duen teoria. Paleoantropologo askok esango dizute gure espeziea Afrikako adarrean sortu zela. Orain dela 300.000 urte baino gutxiago. Hau da, orain dela 12.000 amona inguru. Beste batzuek uste dute Afrikako leku batean baino gehiagotan garatzen joan ginela eta nahasketaz eratu zela gizaki anatomikoki modernoa. Edozein kasutan, orain dela 215.000 urte jada atera ginen lehen aldiz Afrikatik. Grezian aurkitutako hezur batzuek hala diote behintzat, eta aurkitu dira arrasto gehiago. Orain dela 130.000 urte Arabiar penintsulan, eta orain dela 80.000 urte Txinan kokatzen gaituztenak. Edonola ere, horiek lehen txango batzuk izan ziren. Agian atzera egin edo bertan hil zirenak. Benetako edapena orain dela 70.000 eta 50.000 urte artean hasi zen. Lehenengo, hegoaldeko Asiatik, Australiaraino, eta ondoren ekialde hurbiletik eta Kaukasotik, Europara. Bai, lehenago iritsi ginen Australiara, Iberiar penintsulara baino. Aurreko atalean ikasi genuenez, Neandertalekin topo egin eta elkartu ginen bidaia horretan. Eta Denisobarrekin. Eta ez ginen hor geratu. Siberia eta ekialdeko Asiatik Amerikara joan ginen. Eta laster okupatu genuen Txileraino. Ozeaniako uharteetan zehar nabigatu genuen eta hor ere izan zen kontakturik Amerikarekin. Eta Madagaskar, Malasiatik okupatu zen, Indiar Ozeanoa zeharkatuz. Tule herriak Groenlandia okupatu zuen, Europarrak Amerikara iristen ari zirela. Gaur egun oporretan euskaldunak bezala, munduko txoko guztietara iritsi ziren, baina furgonetan beharrean, oinez. Nola dakigu hau guztia? Tradizionalki, arkeologiak eta nolabaiteko logika idatu gaituzte ikerketan. Azken urteotan genetika dugu laguntzeko. Bereziki, bi dira bidaia hauek berreraikitzeko erabiltzen ditugun tresnak. DNA mitokondriala eta Y-kromosoma. Saiatuko naiz hauek azaltzen. Gizakiok gure kromosomen erdia amarengandik jasotzen ditugu. Obuluaren bidez, eta beste erdia aita biologikoarengatik espermatozoideen bidez. Bi gurasoengandik jasotzen duguna ausartskoa da. Hau da, gure lau aiton amonengandik jasotzen duguna ez da zehazki 125. Gehiago jakin nahi baduzue, Wikipedian meiosi artikulua bilatu. Hala ere, bada zerbait bai ala bai amarengandik jasoko duguna. Gure mitokondrietako DNA. Mitokondriak zelula barruan dauden organuloak dira. Energia sortzen duen egitura nagusiak dira. Eta bidaia hau, noizbait amaituko badugu, ikusiko dugu sinbiosi oso zahar baten ondorio direla. Hau da, organismoen artean denbora luzez mantendutako harreman estu baten ondorio. Iritsiko gara horretara. Kontua da, gure mitokondrietako DNA amarengandik jasotzen dugula zuzenean. Eta amak bere amarengandik. Eta berak bere amarengandik. Etengabe amaren bidetik doa, ia aldaketarik gabe. Noizbehinka aldaketa txikiak egoten dira. Mutazio deitzen ditugunak. Eta aldaketa txiki horiei esker taldeak egin ditzakegu. Mitokondriako DNA berbera jaso duten pertsona guztiek haplotalde bat osatzen dute. Eta aldaketa horiek aztertuz ikus dezakegu zein taldetatik datorren zein talde. Nola? Demagun hasierako DNA mitokondrialean hitz bat zegoela. Katu. Uneren batean,
mutazio txiki bat gertatzen da, eta T horren ordez isa bat sartu da. K, xu. Orain bi populazio ditut, katu eta kaxu. Ondoren, A hori E bilakatzen da. Ke, xu. Orain 3 talde ditut, katu, kaxu eta kexu. Demagun jatorrizko katu taldean beste aldaketa bat suertatzen dela, eta K ordez D agertzen dela. Katu, kaxu, kexu eta datu taldeak izango ditut orain. Eta demagun kaxu taldean ere aldaketa bat dagoela, eta K ordez B bat dugula. Baxu taldea izango dugu. Mundu errealean pixka konplexuago bada ere, hemen nahiko erraz eraiki dezakegu zuhaitz bat. Hasieratik katutik abiatzen dena. Bueno, erreza ere ez da. Mundu erreala hau baino konplexuagoa da eta gauza askoz gehiago hartzen dira kontuan. Populazio bakoitzean ohikoena zer den ikusita, mapa batean ere jar ditzakegu talde hauek eta zein populazio nondik etorri eta eratorri zen ikusi. A. Katu taldea osatu zuen balizko lehenengo emakumezkoari Eva mitokondrial izena jarri diote. Eta orain dela 155.000 urte ekialdeko Afrikan bizi izan zela uste da. Ulertuta? Bestela beti egin dezakezu atzera, berriro entzuteko. Amarengandik DNA mitokondriala jasotzen dugun bezala, aitarengandik bi sexu kromosometako bat jasoko dugu. X edo Y. Kasu gehienetan Y kromosoma duten pertsonak arrak izango dira, eta euren aita biologikoaren Y kromosoma berbera izango dute. Euskal Herrian abizena ere horrela igaro da, orain gutxi arte, aitaren bidetik. Y kromosoman ere aldaketa txikiak egon daitezke denborarekin. Eta ez dut berriro izkipizti atera behar azaltzeko gauza berbera gertatzen dela, ezta? Atzera egiten badugu, munduko ar guztien arbaso izan zen arra aurkituko dugu. Ar originala, arren artean, arrena, gu guztion aitatxo. Ez asmatu nola ditu diogun. Bai, asmatu duzu. Y kromosomaren Adam. Orain dela 275.000 urte inguru bizi izan zen ipar-mendebaldeko Afrikan. Bai, Adam eta Eva ez ziren inoiz ere ezagutu. Ez ziren ez leku berean, ez garai berean bizi izan. Eta noski, ez ziren euren inguruan bizi ziren pertsona bakarrak. Pilak zuden jende gehiago zinguratuta. Amaren mitokondriak eta aitaren Y kromosomak aztertuta, populazioen genetikak aurrera pausu itzelak eman ditu azken hamarkadan. Eta orain errazago egiten zaigu populazio horik aztertzea. Hala ere, ez da metodo perfektua. Eta populazioen artean gertatu diren nahasketak detektatzeko mugak badituzte. Hortaz, beste teknika batzuk erabiltzen dira eta erakusten dute mapa konplexuagoa dela. Populazioen arteko nahasketa etengabe izan delako. Ez dagoelako populazio isolaturik. Sentitzen dut arrazistok. Gizakiok gutxienez 70.000 urte daramatzagu alde batetik bestera mugitzen, etengabe elkartzen, kolore asko dituen gizateria bakarra osatzeko. Hau gure arbasoak da eta ikusgelan zaude. Gustatu bazaizu arpidetu eta eman like. Hurren arte!